Kaixo! Aste honetako adierazle ekonomiko garrantzitsuenak errepasatuko ditugu. Hau, aste ekonomia da. Euskadin, ekainean, gizarte segurantzako afiliazioaren maximo historiko berri bat lortu zen 1.155.000 afiliatuekin. Hire honetan, urte arteko 1,5% igoera izan eta gero. Gainera, hazkunde hau, modu orekatuan eman zen emakumeen eta gizonen artean. Kontratazio datuek lan merkatuaren bilakaera positiboa indartu zuten. Ekainean, 81.397 kontratu sinatu baitziren Euskadin, urtebete lehenago baino 8,5% gehiago. Horietatik, 24,3% mugagabeak izan ziren. Naiz eta erregistratutako langabezia urte arteko 0,8% egin zuen gora ekainean, bigarren hiruhilekoko bilakaerak aldekoa izaten jarraitu zuen. Langabeziak 1% murrizketa izan baitzuen aurreko urteko aldi beraren aldean. Hurrengora arte!